Euskal kulturaren eragiletza masterraren helburua da euskal kulturak orain dituen erronkei erantzutea. Bai kulturgintzaren antolaketaren aldetik, bai euskal kulturaren transmisioaren aldetik hezkuntzan eta hezkuntzatik kanpo. Aurten dugu lehen edizioa, arrakasta dauka, 21 ikaslerekin, eta gainera Euskal Herriko txoko guztietako jendea dugu, adin tarte oso zabalekoa, formazio akademiko zabala, lanbide askotakoa eta oso talde aberatsa eta oso proiektu interesgarria eraikitzen ari gara guztien artean. Master hau 3 bloketan antolatuta daukagu, pixkat nondik gatozen, ze momentu bizi dugun eta ze erronka dauzkagun herri gisa. Orduan urritik maiatzera bitartean hortan aritzen gara, 8 modulu desberdinetan, eta modulu bakoitzean asteazkenetan egiten dugu saio presentzial bat, nolabait testigantza horiek jasotzeko, herriko aditu desberdinak entzuteko eta beraiekin kezka batzuk partekatzeko eta ezagutza batzuk eraikitzeko. Eta gero ja, master bukaerako lanean, taldeka hautatzen da gai bat eta ikerketatxo bat egiten da gai horren inguruan. Dantza eta hezkuntza mundutik datorren gazte bat naiz. Pasaden urtean lehen hezkuntzako graduak amaitu nituen eta euskal kulturarekiko ardurarengatik master honetara iritsi nintzen. Kontuak honela, euskal kulturaren ibilbidea ezagutzeko aukera eman dit master honek eta bide batez bere erronkak, galdegaiak eta abaguneak zeintzuk diren ezagutzeko ere bai. Euskal kulturaren eragiletza masterrean ikasle bakoitza etorri ginen kulturaren edo kulturgintzaren adar batetik eta masterrak aukera eman digu adar horiek guztiak marko orokor baten kokatzeko eta elkarrekin baduten harremana edo elkarrekintza hori zein den jakiteko. Kulturgintzako master honetan adar horien elkarrekintza eta eragiletza ikuspegitik iraganera eta etorkizunera dituzten eragiletza arien perspektiba oso bat emateaz gain, aukera eman digu bakoitzak bere alorrean sakontzeko eta aurrera begira eragiletza ikuspegitik norbere eremuan landu litezken eragiletza klabeak lantzeko eta horretan niretzat behintzat aberasgarria izan da.